Talentuaren erronkak bost esparrutan laburbiltzen dira. Tokiko talentua garatzea, identifikazioa, fidelizazioa jarduerak, erakarpen politikak eta zeharka harrera tresnak garatzea. Bost lerro hauetan palankak edo ekimenak aktibatzen ari gara eta aktibatuko ditugu etorkizunean. Eta nola sustatu industriari lotutako bokazio profesionala? Alde batetik balioan jarriz. Gure barne produktu gordinaren 25% da. 40% zerbitzu aurreratuak kontuan hartzen baditugu. Eta kalitatezko eta etorkizuneko enplegua duen sektorea da Euskadin. Etengabe, aldarrikatu behar dugu industria sortu eta bertan lan egiten dutenean lana. Eta bigarrenetik ikasketa teknikoak gure gazteriaren gana hurbiltzea. Bereziki, nazioartean erreferentzia den lanbide heziketa bat Euskadin daukaguna. Zer ekarpen egiten du Baskopen Industrik talentua sortzeko, erakartzeko eta atxikitzeko? Baskopen Industrik Euskal ekoizpen zarea indartzeko diseinatutako manufaktura aurreratuak ekosistema baten heldutasuna aurreikusten du. Gainera, gure industria adimenduaren ekosistema Europara hurbiltzen du, profesionalki, garatzeko eta etorkizuneko lasterketa bat eraikitzeko ingurunean egoki gisa aurkeztuz. Ekitaldi ezin hobea da abanguardiako teknologien inguruan talentua erakartzeko eta garatzeko.